tokietan presioen igoera dago eta azkenean nahi dutena da botatzea beti bizi izan direnak hor sartzeko edo pisu turistikoak edo dana dalako. Azken finean Alde Zaharre batean zenbat etxe turistikoak dauden, zenbat benetako jendea erabiltzen dutenak eta gero zenbat hutsik dauden, ze hori da beste gauza bat mahai gainean jarri nahiko nukena, ze Bilbon hainbat etxe hutsik daude eta horien nik uste dut jendearen zerbitzura ipini behar dutela eta ez dut egiten. Eta gainean nik uste dut ez direla konturatzen ari, jende bat botatzen baldin baduzu etxetik lehenengo eta behin arazo bat sortuko dela eta gero elkarbizitza guztiz mozten da hor, ez? Ez bakarrik kaleratzearen kontuagatik, baizik eta presioen igoera baldin badago, auzoko gazteria ez da geldituko hor, auzoan, bai, jarraitzen hor, beraien lanan, beraien aisialdia emoten, baizik eta joango dira beste auzo batera eta hor, nik uste dut elkarbizitza mozten dela guztiz. Eta nik uste dut hori behin baino gehiagotan mahai gainean ipini da, eta adibidez pasaren urtean garai honetan uste dut ernaik izan zala hori prekarizazioa eta etxebizitzaren arazoak direla eta atera ziren kalera eta zapatu honetan berriro bost erditan irtengo dira gauza beraz aldatzeko gauzak ez dira konpontzen ari. Atzokoan kanpaldia antolatu zuten Batu Elkarlaguntza Sareko kideek, hain zuzen ere salatzeko 18 pertsona daudela kalean gelditzeko zorian, entzungo dugu bere kidea edo bozeramailearen hitzak. Maiatzaren 5ean argitara eman genuen Basauri eta Rigorriagako auzokideak diren Kuki, Maider, Mustafa, Serpil, Nihal, Seda, Fatimetu, Emir, Elbatul, Ilies, Hafida, Wala, Karim, Zakarias, Erkia, Mohamed, Adam eta Amin kalean geratzeko arriskuan daudela arrazoi ezberdinak direla medio. Dirurik ez, indarkeria matxista, babes falta zerbitzu publikoen partetik eta abar. Ordea, Basauriko udalak eta bestelako erakundeek, Etxebide, Alokabide, Bidebi, ez ikusiarena egiten jarraitzen dute. Egoera larria da. Alarma egoera horren testu inguruan, kide batek bortxaketa saiakera pairatu du, dagoeneko bere kaseroaren partetik. Berriro diogu, egoera oso larria da, eta erakundeek ezin dute egoera honen aurrean horrelako jarrera arduragabearekin jokatu. Azken esaldi horri tiraka, ez? Batuko kide batek bortxaketa salaketa egin duela, bortxaketa saiakera izan duela, hain zuzen ere etxe jabearen partetik, ez? Noraino heltzen den ziurgabetasun hori eta hori, babesgabetasun hori, ez? Bai, azken finean ikuste dut prekarizazioak olako arriskuak dakartza, ez? Eta batez ere emakumeentzako, hitz egiten dugu hori jendea kalean bizi dela, baina oso emakume gutxi ikusten dira kalean, eta zergatik non dauz, ez? Eta azken finean horratzean dauzen egoerak lotsagarriak dira eta batez ere indarkeria sexista jasotzen dutelako edo pairatzen dutelako. Eta gero beste aldetik nik pentsatzen nuen kaleratzea egin aurretik batez ere instituzioak egin beharko zuela zen aztertu zenolako egoeran dagoen, ezta? Eta zerbitzu sozialako hor parte hartu eta batez ere erabakia hartzerakoan egotea hor azterketa bat edo dana alakoa. Ematen du ez daukazula dirurik eta kalera joten zarela, zuzenean, ezta? Eta gero nik uste dut bebai prekarizazioa eta etxebizitzaren arazoak bebai dakartzala arazo mentalak. Azken finean, zauz kezkatuta denbora osoan eta bere burua egitea, horrek esan nahi du, daramatzazula hilabeteak, ez, kezkatuta horrezegatik. Eta zuk aipatutakoa, nik uste dut babesarena oso garrantzitsua dela, bai auzokideen partetik eta bai eskertzekoa da maizterrak, azet eta holako maizterren sindikatuen sorpena, edo. Bai, Carlos. Nik uste dute, hori argi dago, ez, perketaten arpegia edo pertsona vulnerableen arpegia direla emakumeak, migranteak eta racializatuak eta noski ez badira bermatzen eskubide oinarrizko eskubideak horren atzean datoz bestelako vulnerazio pila bat eta usten denean ez merkatuaren logika dena gertatzen dira olako gauzak ez jabe bat saiatzea pertsona bat bortzatzen aprobetxatuz zein den bere egoera. Nik uste dut hemen ere kezkagarriena dela alde batetik esan duguna, araitzek esan dena txalotzeko daudela kolektibo hauek jendeari babesteko, sare horiek indartsuak daudela eta hori garrantzitsua da, ze normalean bestela
juten bagara individualizazioa, bestelako arazoak sortzen dira, eta nik uste dut adibidez eskuma edo ultraeskumaren fenomenea aprobatzen duela asko arazoak izatea individualak eta ez egotea antolaketa kolektiboa, eta gero oso kaskagarria gure mekanismoak zerbitzu sozialak, udaletxeak, bai Bilbon, bai Basaurin, ez egotea alarmak saltauta, eta ez egotea mekanismoak hau ekiditzeko. Eta egotea prentxaurreko masibo hauen aurrean ez dagoelako inor aurretik hau detetatzen eta honi konponbidea emoten. Eta normalean, emoten direnean konponbideak izan diren estremis, Arrigorriaganera horrekoan izan zen azken momentuan ja, artikulatu izenean defentsa sare potente hori udalak eman zuela erantzun bat, eta eskerreka, baina ibili beharrean horrela, egin beharrean ariketa preventibo bat izatezatik beti atzetik eta beti azken momentuan edo kasu txarrenean agertu barik oso kezkagarria da. Baina, nik uste dut desinformazio bat dagoela, azken finean sindikatu hauek, maizterrak eta hauek, batzutan esaten dutena da, jendeak ez daki zen olako eskubideak daukaten, olako egoera baten aurrean, eta nik uste dut hori instituzioa zer esan beharko du, informazioa behintzat trasladatzeko egon beharko zirela. Gero beste aldetik, nik uste dut, etxe bizitza duin bat lortzeko edo publiko bat lortzeko, irizpideak ez dira bat ere malguak, orduan, kanpotik etorritakoak ez daude erroldatuta, akabo. Da hainbat jende, arazo bera daukate, ez? Nik uste dut hori alde batetik, eta zuk aipatutakoa, azken finean eskuindarra hor dagoela, gero eta gehiago ikusten ditugu iragarkiak hori Securitas Direct eta holako gauzak, ez? Eta okupazioaren hitza entzuten dugu askotan, eta beste aldetik hori desokuparen pasaren urtean, ez aurrekoan etorri ziren Bilbora, eta nik uste dut hor auzokideek izan zirela, ez, frente edo kontra joan zirenak, eta ez instituzio, ez azken finean joaten ziren poliziarekin, ez, eta hori, horretarako guk ez du gordaintzen polizia, ez, eta gainean nik uste dut atera zirela zuhiltzaileak, esan ez, hori ez zela beraien lana, nik uste dut hori, bebai, aldarrikatzekoa dela, esatea hori, ni ez nago honetarako, ez, hau da merkatu pribatu bat, haiek ikusiko dute zer egingo duten, eta suposatzen instituzioak defendatu behar gaituztela. Balioan jarri duzu, ez da, talde sindikatu hauen lana, batez ere auzoan errotzeko egiten duten lan hori, informatzeko egiten duten lan hori, eta kolektiboan lan egiteko lan hori, batez ere instituzioetatik dauden burokrazia eta protokolo hutsunei aurre egiteko, baina bestalde, kriminalizazioa ere jasotzen dute. Ikusi dugu oraintxe bertan adibidez, Gasteizko bizitza sindikatuko kideek, 70.000 euroko isunei aurre egin beharko dietela, Mozal-legea aplikatu dietelako, alde batetik Eusko Jaurlaritzak, eta Gasteizko udalak ere. Beraz, ez da soilik horien esku gelditzea lana, baizik eta gainera kriminalizazio prozesu bat ere izaten dutela eta isunak ere jasotzen dituztela. Eskubide bat, etxebizitza eskubidea aldarrikatzeagatik. Bai, baina ez dute onartzen da gainera kentzen dieten lana, ez? Azken finean nik uste instituzioek lan hau aurrera eraman beharko luketela, eta gainera hori kriminalizazioa jartzen duten bai gainean, nik uste dut instituzioek orokorrean kontrolatzen ez dutena ez duten nahi. Orduan, olako eragileak ez daude denez instituzioen kontrolpean, haien kontra jotzen dute, ez? Eta nik uste dut, batzutan, nik uste dut eragile asko gertatzen zaigu gauza bera, eta da, aprobetsatu beharrean gure izaera eta gure lana kontra egiten dutela, eta nik uste dut hori ez gaituela inora eramaten. Bai, nik uste dut niretzako afera edo simplifikatzen, etxe bizitza gaur egun dago negozio bat. Merkatuaren logika barruan dago eta negozio bat. Eta gainera negozio bat, segurazki hirietan, negozio potenteena, bai eraikuntza, baina baita ere gero errentak sortzen alokerian bitartez eta espekulazioaren bitartez eta bestelako negozioen bitartez. Eta egia da gaur egun, gobernuan daudenak ez duten nahi negozio horrekin amaitu. Onartu zen lege bat 2015an, esaten zuela, etxe bizitzak bete behar zuela funtzio sozial bat, hau da, jendeari etxe bat edo babesa edo kobijoa ematea, baina ez duten nahi bete. Eta hor dago dikotomia, orduan, negozio horren kontra jartzen diren pertsona guztiak,
sindikatuak, auzo elkarteak eta bar, kriminalizazioa pairatuko dute eta sistemak dituen tresna guztiak errepresiboak pairatuko dituzte, baldin eta gainera gatazka edo ekonomia hori aurrera juten bada. Eta, zoritxarrez, negozio horren ondorioz, pertsona askok pairatuko dute zuzenean, bere bizitza jartzea arriskuan, lehen komentatu duguna. Niretzako hor, daude bi eginkizun nagusia, bata da, jarraitzea sare hori antolatzen eta jende hori babesten, eta beste aldetik jarri behar dira ja mai gainean neurri zehatzak etxe bizitza ateratzeko merkatuen logiketik. Eta bata da hemen baipatu duguna, alokairu prezioi muga bat jarri behar zaio bai edo bai. Eta gero bigarrena ere bai, etxe hutsekin egon behar dira neurri oso zehatzak, ez egoteko espekulazio hori, poltsa hori, azkenean da langabezia moduan, ez? Ditugunez 110 parkearen 110 utzik, milaka etxebizitza dauden utzik, jolastu dezakete prezioekin, eta horrekin amaitu behar da. Bai, gainera, ematen du, hau ez dara amaituko, ze eraikitzen ari dira etxebizitza gehiago, ez? Dauz Zorrozaurre Riberan deustun hainbat proiektu, eta utzik dauden etxebizitzak ez dira betetzen, ez? Edo ez dira dauden eraikinak bermoldatzen etxebizitzak hor sartu alizateko. Ikuste dut atzera pauso bat dela eraikitzeagatik edo dirua mugitzeagatik, gainera nik uste dut ez daudela azpiegiturak gero jende horri helarazteko, zuk ipintzen duzu kriston monstrua, baina gero ez badago atzean ambulategi bat eta hainbat kontu, ez da zertarako balio eta ez duzu benetan eman behar duzun zerbitzua, ez da? Gainera testu ingurua ekonomikoa okerrerantz joten ari dela esan daiteke, inflazioa gora eta goraka doa, bizitzaren garestitzea ere berean ari da goraka egiten, baina soldatak eta pentsioak sortze daude lanean, dirudi ea igotzen diren ere, azkenean bestela erosteko ahalmena galduko da era orokortu batean, eta etxe bizitzaren arazoa izango da zutabetako bat, arazoetako bat, baina baita ere esan duguna, lan hitzarmenak soldaten igoera hori eskatzeko, eta bestaldetik pentsioekin zer gertatuko da. Inflazioaren arabera igoko dira, azkenean hori bera galdetu genion, atzo Inigo Aduriz kazetariari, eldiario.eseko kazetaria da bera, Madrilen dago, eta gertutik jarraitzen ditu horrelako gaiak, entzun dezagun. Podemoseko gobernuko buruzagiek komentatu digute edo komentatzen digute beraiek alde direla IPC-aren inguruan pentsioak igotzeko neurri hori mantentzearen alde, naiz eta inflazioa oso altua izan. Argi eta garbi daukate hori behintzat Unidas Podemoseko alde horretan. PSOEk arrisku bat jartzen du mahai gainean, eta da inflazioaren datu hau ezagututa, pentsioak hobesten baldin badira datu horren arabera, izugarrizko dirutza izango litzateke estatuarentzako. Kalkulatzen da puntu bakoitzeko, IPC-aren puntu bakoitzeko 1.700 milioi euro gehiago ordaindu beharko direla. Izugarrizko dirutza zioen Adurizek, gastu sozial handia kezka da, orain estatu mailan pentsioi dagokienean, baina aldi berean ikusten dugu aurreko egunean ere, NATOren urte hurrenean zenean, nola biderkatu zuten ere gastu militarrerako aurrekontu hori, beraz dirua dago, ez dago, zertarako dago, nola erabiltzen da, horiek dira galderak. Azken finean beti hitz egiten dugu hemen, zeintzuk dira lehentasunak, eta argi dago lehentasuna ez da gizakia, ez gara hiritarrok, ez da, azken finean murrizketak egiten ari dira osasungintzan eta hainbat arlotan, justo bihar bebai manifa dago zazpietan bihotzakratutik ze bihotzeko kirurgia hori zentralizatu nahi dute gurutzeetan, eta, klaro, esaten dutena da horrek suposatuko lukela zerbitzu baten murrizketa, hainbat lekutan ikusten dugu jende guztientzako diren zerbitzuaren murrizketak dauzela, eta beste hainbat kontutan, hor jarraitzen dute hainbeste proiektu, makroproiektuak aurrera doazelak,
eta beharrezkoak diren gauzak gelditzen dira edo atzera pausoak dauzela, ez? Osa, Rekaldeko autopistarena. Dinot, hainbat adibidea ditugu mai gainean, eta nik uste dut pentsionen arloa dela eta, zorionez, Bilbon dekogu gure pentsionistak eta haiek eramango dutela borroka aurrera. Betiko kezka haien mobilizazioetara ez gara joaten edo ez dira joaten gazteak, nik uste dut hori izan beharko zen hurrengo pausa, jende guztia inplikatzea olako borroketan. Eta gero inflazioa dela eta nik uste dut hori lastir izango da oso arriskutsua. Nik uste dut, horri bai muga ipini beharko diogu, ez? Osa, bai presio, alokaioren presioei, baina baita ere inflazioari, ze azken finean, zer erosten dugu gero zenolako elikadura daukagun, gero zenolako eragina daukagun gure osasun gintzan, honetaz bai hitz egin dugu askotan, eta nik uste dute ezin dute erabilia itzakin moduen energiaren presioa, ez Ukrainaren gerra, ez ezer. Nik uste dute instituzioek egon beharko direla hor gu babesteko. Itzulapikoen kutxa